dira 3 atxilotu. Zorionez ja etxean daude, baina eskatu nahi dugu hiru sindikatuen izenean txalo bero bat beraientzat. Eta besterik gabe, eskerrik asko bertaratu zareten guztioi, eskerrik asko greba honetan parte hartu duzuten guztioi, eta eskerrik asko baita ere ezkerralde osoko gizarte mugimenduei greba orokor honetan parte hartu izanagatik baita ere. Gora Euskal Herriko langilegiaren borroka!